Il y a longtemps qu'on n'avait pas fait des cochons sur la bâche. Parada ez da egunero presentatzen. Goizuntan, kintoa xerri azle hauek modelo bilakatu dira argazkilari ospetsu batentzat. Ta main comme ça, voilà. Jan Arthus Bertrand, La Terre vue du ciel obraren egileak, bere tresnak alduden pausatu ditu, Ipar Euskal Herriko herritarren potretak ateratzeko. Behar da gutxi biskat zeiten dune eta beti hunda eta zeitea biskat. Guztien der eta souvenir unak baitan dira. On est parti. Proiektu unen helburua Frantziako irudi sozial bat marraztu. Artistak Frantzia guziak urritu du jendeak argazkitan hartzeko, gehienetan beren laneko jantziekin, 27.000 argazki baino gehiago atera ditu. Vraiment une espèce de solidarité, d'empathie les uns avec les autres, moi qui me remplit le cœur de joie. Et de photographier des gens, j'adore ça, j'adore ça. En fin de compte, je m'aperçois que moi qui ai photographié les plus beaux paysages du monde, je suis beaucoup plus attiré par photographier des gens. Photographier l'amour, en fin de compte. Urepeleko familia hau bere zaldi eta sakurrarekin etorri da. Ikusi genuen ditan zela eta parada hona zen familian argazki bat hartzeko. Argiturik egon niz, ez nuen sekulan pentsatuko aterako zenik eta biziki polita da. Parte hartzaile bakotsak bere argazkia zonbait asteren buruan errezebituko du urririk, argazkiak liburu baita erakusketa handi batean ere agertuko dituzte.